Egunon, ze moduz. Bueno, gaur esten dugu bloga hoetik, porque... bueno, pues porque sin más, ya es vaga máxima eta gaur esan dut mostirala da, eta apetece, mendik itxiala, punto. Ordenagailoa, gauza hau, da una maravilla, porque aldo zuek hankak ez direuta. Bueno, sin más, laniko gauzak. Eta, gaur nago super excited, ze noia ikustera buaz, zipetaganekin, gehiaz Bilbora. Kretongo guau, que inoiz ez dut ikusi buaz kontzertua, bueno, ez nahi sekula jun Fiberrera, bueno, uste dela Fiber, atzo entera unintzela Sala Santana, Sala Fiber edo hori zen zuztela, en fin. Eta hori, zapatuan bebai dauko beste gauza bat Bilbon, eta igandean goiaz Donostira. Juhi! Bueno, erakutsi betu nire outfita, lehenengo behitu belartxakoak emona da. Bueno, ikusi, urte megaten mastodontik, ez dakitze gaitxik ez dan enfokatzen. Behitu superpolitxa geratzen dira. Eta gero soineko hau, bindetetik eskatu nebana, da maravilla, honekin. Nire landari keridua, nola dagoen. Pues un poquito hilita dago. Orduan jonga diara erosketak itxera, eta ikusiot landara bat. Que me ha encantado, erakutzen gotu beto. Bueno. Hola. Beitu, es que beitu que monada. Bueno, baneramak izan duzta honek dira cementerixora eramaten dienak, que son las que más duran. Que son crisantemos. Crisantemos, bueno, no sé. Baina beitu, es que mira. Una monada. Hola, zuek, helduga Bilbora. Bueno, kotxean montau eta lehenengo minutuan desmontau jat nire peinaua, porque goma bat aportu din jat. Así que he tenido que improvisar mi moño bidian. Total, que helduga... bai, zerrarua. Fiberrera, bueno, Sala Santana ez dakik guztela ditzen da, da igual. Da un polígono industrial bien de marronero, sentitzen dut. Baina, bueno, total, ontsa goia zehose hartzera, alde sarrera. Metrora eta alde sarrera. Hemen dauzkan nire akompañantiak bat, eta bi. Bueno, zuek gare, literalmente, una monoplasako eskillaretan, afaldu biou una combi, hola enfokau. Bai, zaila una monoplazan. Afaldu biou pizza eta patatak, una combi maravillosa gainera. Pataten tipuak, galdetu jau, saltza berezi batek zezeukan, eta zan, tipo, amielen bostazakin, eta azkenien ez dugu hori hartu behin sartu dozku de gratis. Ergala behin dozku. Eta ben probabun biou. Erakoetzen gotzuet, la pinta de nuestra cena. Pizzabiako pizza, osea, Bilbon biziz esaten hau egizuenukua, eta patatak eta hemen gure 3 saltzak. Lazuek! Bueno, kolabinga bastante, etortzeko eta hemen libetxugaz. T'escala com a ningú, si em sento tan bé, serà perquè t'estimo, jo canto el ritme, que excita l'algoritme, és primavera, serà perquè t'estimo, si agafa el ritme, tot el teu bé el ritme, si et canto un himne, serà perquè t'estimo. Hola mi gente, bon dia, com estiu? Bueno, eniz catalana. Justo zuen eraotza, zela dagoen. En fin, etxe un Cristo, eta zein bio goentxe Bilbora goiaz, berriz, baina gaur, bueno, lehenko hartu biot mi dosis de propóleo y jalea real, porque a ver, es que ez da normala, otzau. Eta ez dana normala bez da, aquest mastodonte, que me echa una crema, porque es que, o sea, da, ixan ere tamainokua. Bueno, erakotzeko zuet nire outfit comfy gaur. A ver, outfit check con bastantes prisas, porque daukat 15 minutuko saldu, horraztu makillau, nire ama bizitatera jun, eta bestien gana joteko. Evidentemente, berandu. Bueno, unos pantaloncitos tipo cargo, nire zapatak de confianza, jendia egako la gustatzen, eta kaltzetin txulo batzuk, porque, como no, berakoa daki, porque zer daki berak, pues batik jakin. Eta, oin, aukeratu biet belarritxakoak, un make-up básico y rápido, eta ya jaso biet, porque es que con estos pelos y este viento, a ver dónde voy. Honetara etorri Bilbora.
bueno, zuek etorriga hau itxera, Euskara Fobiari stop, eta... ze dago. Kamaran atrás. Kamaran atrás dago. Eta ikusi oso ezelako behi bizo daukogun hemen gainean, una fantasia. Hola zuek, egunon. Bueno, gaur goiaz Donostira Katxalineko martxara. Outfit. Eta nene bat zira bat, baina ez dut topatzen. Así que bueno, sin más, gongo naiz txaketa beltz batekin ia, basika. Da superigandea. Daukat zeroa got. Bueno, ya voltagoa karreratik eta bilerara.